Hauek, kasu. Guatik gaila izo. Guatik gaila iz. A ver, Leon zatillo. Kikiari viajatutakoak, Ez du, gu... Ez igual, zautio eta beste indio txikinara anja baino, gu desente ebititakoak, viajatzen. Makina viaje india elkarrekin. Ximai. Makina viaje. Akarrekin, bai. Akarrekin baino... Leon, apa, Leon. Akarrekin baino hotelian bakoitza beho gian, Bai. Jose mai beho gian da ondo kuar. Bai, gu, kama matrimonio toita kontarik zetzen ez. Hoteletan gauzek, bakoitza zetok. Matrimonio joko... Ze gertare. Matrimonio Habitazio berian, bai. Baina matrimonio joko... Ikiarri, peligrosoek. Peligrosoa? Peligrosoa. Ikiarri, lotan haula eskua luzatuta. Ikiuata. Arra gehiago gitu. Beti arraek. Peligrosoa arra. Ta horretik, kontu pixkatekin. Taina hone egiteun zurrungakin. Jonikek beste habitazioa hartu. Txikin jone egiteun zurrunka. Baina hori vegetazioan atiak, Miko izan zen, bai vegetazioak. Vegetazioak, aldazkak. Bai, me. Bardun desbrozador atea, zak? Zerrakak, akazia o surzo, pasakoit, estil. Pasakoit, aizko bestela, Akazia, omen du sustrairik sakonena gizaten dituena. Bai, eta otian eta gozti jet, dana zekagonek. Horreti, ba. Ba. Perri txikuk, bai, akaso, eta... Zaldia zuen galdetu behar, kampeonatona. Arriba, antxok. Josemai, zorionak. Laugarren. Bueno, eskerri asko. Bueno. Nin. Iri adina egin laugarren. Bueno, adina beste kontuak. Nire lan egin, Ni propio biharren jatu ninen. Biharren. Nola biharren? Ba, ni biharren egin, propio. Biharren nahioen. Ba. Biharren, baina, Beste que perpati. Pentsatu behar zen ba, beste horrek, hirugarren egin dira Nazaolek. I pentsatuen, Ni nazaolen atzetik. I pentsatuen, nazaolek favoritotan igorren atzetik. Ni biharren eta jata hirugarren gatu. Nazabal, haben, tío. Hoxe va venir, espero. Dios. Bueno. Euran, koapila, bueno. Euran egarrita horretik. Bueno, bastante. Bueno, aizu eta zuek non barna ibilitakoak zarete ba? Ba, asko ibilitakoak, Leon, kiarri. Zesan hori, ni desapeteotan eta apostutan eta azpeitia eta... Errenterin. Markina eta Tolosa eta asko ibilitakoak. Baita bribieskare. Bribieskare joan ginen. Exhibizion batea, o... Ez, larruzko kazadora, ostea. Oño. Garra irizkin jau. Bai, piel eta peleteria eta generalen eta piel vuelta eta ante eta altan, precio fabrika eta... En Vibriesca, el que no caza pesca. Ona, itezkin eta horretik, area joan kazadora. A ver, vale, turismoa orduan lokala. Zateana lokala, turismo lokal. Lokala. Adibidez, a ver, nik esan nahetena da, zuen junak zeate Los Angelesea Messi bezala. Los Angeles. Oi, Madrid. Beste Los Angeles, Kaliforniakoan ere ibilitakoa, ez eta Nevadan eta Idahoan. Baina, bajo xibitzetak. Zer ba? Estela, honega itxe baik. Nigun biharkoit eta... Hau ez ere emateko. Ez, Leon, aner, Los Angeles, Sarrafalen traktoria hausin, iguatzelaiz. Bai, traktoria, A ver, Harry fotografia. Traktoria, hortxe. Comercial Carrascon. Comercial Carrasco. Oferta zitxon, traktoria. Ona, hosi genin. Hoi Messi izan alda hor. Horreztek egon. Messi. Andate. Oizate behan, Argentina, andate. Egon anaiz hor. Comercial Carrascon ez. Leon eta bitok, bai. Amigo. Zea, etxoin bat zenuen pixkat, oin, zean, ostiralen Santa Luzitan erostea zeneukaten. Exibizioz, gau. Eta handik tratorea nola ekarri zen duten? Gainea, torri ginen. Tratore gainen? Handik oraino? Tratore gainea. Nacional 110 hartu. Dirección Soria. Antxa betu ginen. Eta geo Nacional 1 hartu eta 6 reto eta igeldo bukatzek. Igeldo, antxe. Igeldo, Gelditu egin be? Gelditu ginen, bai. Bazkaitan eta holakotan. Bazkaitan? Non bazkaldu zenuten? Bueno, aranda da, bro. Arandan, esneko arkumea jartzen ditek, zoragarria, el Cipres izeneko.
hortxe, azkendu ni. Anal zinete. Ba, egiarri hona, ematen letxazu eta letxazota, ba. Fotografia, Oye, Josemai, hoy ciprés, Hoy esto, el Ba, ciprés. baina, ba, izena kambiatu je. Baina egiarri hona, ematen jaten, Ondo, Bata, gero, pentsu fabrikaren zautzei, hau? Pentsu fabrika ezautzen, bai. Nola? Jarri fotografia, bai. Agrobeko? Ja, izan alda hor, Messi, han ez da izan, no has estado. En casetas. Kasetas, hoi zezio, Zaragoza provintzia, no ez dik saltzen. Diezio loroño hartze, eskuita hartu eta antxe. Hor Messi gitzeki goratzen. Hor Messi, ze jaingo Eta aterrizatzeko tornigetza. Baina hor, ze jaingo ipa, agrobeko nundan, guesuz mare. Urten ite horra, buelta. Irureun kilo. Irientzat. Ez, honen konehu bantzat. Kono. Zenbat konejo euskapa? Bagarra. Nola, bakarra, irun Ni egiarria hor dia. Egiarria, be, kusi. A ver. Egiarria, konejo, egiarria. Oi, bai. Ira, zoze gabestia. Konejo gaztaingo egortik. Konejo hasta iti, belarria beku, Egiarri, ona, teatzek gazta, bai. Latza, bueno, vale, eta urrengo viajen noa juteko zate, o... Bueno, gu bada izena juteken. Josemin aizkora izatun tokia. Nola, oi. Ba. Ni, ara? Josema inaizkora esaten tokira, eta hori Berriz ere bota egin beharra du. aizkora, Horra aizkoa botan Hone gorrezi, aldakago, gorrezia. Nik aizko hartu, jata bota, eta gehatzean horta huatuk. Baina, Como hay Dios. Bota gintzak. Nik aizkoa bota, eta gehatzean hartaino, are huatuk. Venga, Semai. Infus. a ver, ba. Ordu, Josemari ikaizkoa bota, eta, baina, noa espero jute adibidez etzeki, Hemen, Tokatzena tokia. Tokatzena. Ja, Semai. Australia, gerrale. Bai, Australia. Australiara igual joango gori, Arba. Bertako, Are huatuk. Goiko argi horrekin, argi Josemari. Batiezpa, argin jata hostia, bai? Aldiro esaten Beti diat. gozateiak. Hostia, jentzazue. Haben dio, bombilla, haben dio, beruz, jo. Venga. Vamos a ver, 5, 4, 4, 3, Venga, a ver, caprichoso. 5, 4, 3, 2, 1, go! Go. Go, botatzeko! Bat nire ikuste alde. Noa jundek? Inundikane Afrika. Afrikako lautadara. Leon, safari te jamerko jure, safari. Eo, safari merinda? Dios! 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 Hau gazazte! Aio, bai, traturi hartu tarea gitxeztik. Arrandati pasa gabe, Igual, para txiki badi berdeo, aio! Kabo india, haure beti igual, hostia.